da elkarrizketa, jendarteen arteko elkarrizketak edo jokalari anitzen arteko elkarrizketari buruzko gogoeta bat izan dugu. Teoria pixka bat sartu dugu, jendarte elkarrizketari buruzko teoria, zehatz bat edo berezia den horri buruz hitz egin dugu, metodologiari buruz hitz egin dugu, pixka zehatzagoa, metodologia ezberdinak ikusi ditugu, ze behar metodologiko daukagun ere ikusi ditugu eta zeintzu diaz gure erronka metodologikoak ere bai. Azpimarratuko neukez bi gauza. Batetikan eduki dugula aukera gure artean berbaitzeko lasaitasunez eta patxarrian oso modu irekizan, eta orduan urtetzen dabe gauza asko bestela urtengo ez leukienak. Eta gero bestalde eduki dugu giratzen pertsona bat gune ireki edo gune anitzen kudeaketan esperientzia handia daukana, eta sekulako jakintza pila pasau dezku edo transmitidu dezku oso modu txukunian. Gure mugimendu hontan eraldaketarako tresna berrien bila aritu gara, gehien bat momentu hontan eragiteko gai bagare eremu txiki baten harago heltzeko, ezta? Eta aniztasun horretan nola mugitu algaren ikasteko, eta ikusten dena da badazela metodologiak eta ekintzarako aukerak, eta gaur taldean zelabait horiek martxan jartzeko energia batu da, eta horrekin geratzen naiz. Gara ideia batekin eta beste ideia batekin irtetzen gara. Orduan hor bertan ja badakagu ariketa bat, ezta? Kriston erronka dakagula metodologia garapenaren inguruan, baina uste dut erronka oso politxa da. Hori ikusteko sama bat bezala bezek eta elkarbizitzarako praktika konkretu bat edozein egunetan egin dezakeguna.